Emagu ni erretzailea naizela. Eta esaten dizuet, bai, nik erretzetik utzi nahi dut. Badakit, minbizia sortzen alduela eta arrisku handiz dituela, bai nire sakelarentzat, baita nire ingurukoentzat ere, baina, eske guztiak izugarrizko pereza ematen dit eta izugarrizko beldurra. Eta zuek esango zenioten, bai, egia da, epe motzean kostatzen du, baina epe luzean askoz onura gehiago ditu. Bueno, guri gertatzen zaiguna jendarte bezala antzeko zerbait da. Gure jendarteak norabide txarrean doazela badakigu minbizia bat dugula planetan, baina ezin dugu norabide horretan joatetik utzi. Denak oso naturzaleak gara, baina aldi berean egunero natura suntsitzen dugu. Baina gure kasuan, zeri gara menpeko, zein da gure tabakoa. Bueno, jendarte bezala gauza askori gaude engantxatuak, alde batetik kontsumoari, baita ere progresoaren ideiari ere izan zitekeen, izaten alda ere petroleoari. Baina, utzi da zuen maikainean jartzen nire asko harritu zidan elementu batek. Hazkundearen ideiari gaude engantxatutak. Hazkunde ekonomiko etengabekoaren ideiari. Gure jendartek etengabeko barne produktu gordinaren handitzea bilatzen dute. Eta ez dute bilatzen, hau da, harrigarriena, honaino iristea. Ez dakit, 2.000 milioi euroko barne produktu gordina. Ez, bilatzen dena da handitzea, ezta? Eta ekologiak horren aurrean badu mantra bat behin eta berriz errepikatzen duena. Planeta finitu batean ezin da infinitu hazi. Behin John Rockefellerri, munduko pertsona aberatsena izan zenari, hain zuzen ere petroleoarengatik, petroleoaren negozioarekin aberastu zen, kazetari batek galdetu zion. Baina izu, John, zenbat da nahikoa? Eta berak esan zuen, pixka bat gehiago. Segurazki, filosofia hori da gure jendartetan erabiltzen duguna, ezta? Eta zein da hazkunde honen arazoa? Bueno, nahiko modu erreix batean esan daiteke. Gehiago hazteko, gehiago kontsumitu behar dugu. Eta gehiago kontsumitzeko, gehiago ekoitzi behar dugu. Eta gehiago ekoizteko, naturatik baliabide eta energia gehiago atera behar ditugu, inpaktu handiak sortuz. Adibidez, ekonomia handitzeko, hamburguesa gehiago saldu behar ditugu, beraz, hamburguesa gehiago kontsumitu behar ditugu, horretarako, haragi eta ogi gehiago ekoitzi behar dugu, eta honek, azkenean, modu ez zuzen batean, Amazonian basoak moztea ekartzen du. Eta beraz, hazkundea utzi beharko dugu, hori da mahai gainean dagoen aukeretako bat, baina kontua ez da bat ere erresa. Hazkundea uztea oso konplikatua da. Zergatik? Aztetik uzten badugu, hamsterra korrika uztetik uzten duen bezala, kolpe bat hartu dezakegu. Eta gure ekonomiak krisian sartu daitezke. Hori da, gure arazo handienetako bat eta gure dilema handienetako bat. Petroleoa utzi behar dugu, baina petroleoa uzten badugu, orduan gure ekonomiak krisian sartu daitezke. Har dezagun Volkswagenen adibidea, Nafarroan dagoen enpresa handienetako bat. Volkswagenek minuturo kotxe bat ekoizten du. Ikuspuntu ekosozial batetik segurazki hau ez da jasangarria. 2030ko gure isurien erdiak jaitsi behar ditugu. Minuturo kotxe bat ekoitziz gero, segurazki hau ez dugu lortuko. Baina, kotxeak ekoiztetik ustea ez da bat ere erresa. Izan ere, Volkswagenen 5.000 langilek egiten dute lan. Eta langile horien inguruan, modu ez zuzen batean, beste 15.000 langile inguruk. Zer egingo dugu langile horiekin? Baina ez da bakarrik langile hauen arazoa. Jendarte oso bat aldatzen da. Kotxeak kentzen baditugu, nola joango da jendea lanera? Nola joango gara oporretara? Nola mugituko gara? Ikusten duzuenez, jendarte osoaren eraldaketa bat ekartzen du honek. Trantsizio hori egitea, beraz, oso konplikatua da, erretzaileak erretzetik uztea bezala. Eta gainera hemen beste arazo bat dugu. Ikusten dugu, arazo konplikatu honen aurrean, modu arrazional batean planifikatu beharko genukela guzti hau ezta. Hor arazotxo bat dugu, izan ere gure ekonomien, gure jendarten helburua, ez da gauzak modu argian planifikatzea, baizik eta etekinak ateratzea. Hori da, gure ekonomiaren biznesa edo negozioaren helburua. Eta etekinak eta naturaren osasunak askotan ez dute sobera ongi bat egiten, ez dira ongi elkar uztartzen. Adibidez, jendartean etxe huts pila bat ditugu eta natura oso gutxi. Baina, eraikinak egitea, gero eta eraikin gehiago sortzea, ziurrenik askorentzako interesgarria izaten alda etekinen aldetik, ezta? Ikusten dugu beraz, etekinek badutela epe motzeko logika bat eta naturaren eta jendarteen zaintzak epe luzeko begirada bat behar du. Eta orduan ez dira oso ongi uztartzen.
Eta hemen badago beste elementu bat mahai gainean uztea oso garrantzizkoa dena. Esan dugu gizakiak sortu dutela guzti hau, baina ez da egia. Ez dute gizakiak sortu, gizaki batzuek sortu dute. Amazonian dauden indigenek segurazki ere ez dute kalterik egin zentzu honetan. Utzi dazue bi datu uzten hemen mahai gainean. Munduko populazioaren 1%, munduko populazioaren erdiak baino isuri gehiago botatzen ditu CO2 dagokienez. 1%, 4.000 milioi pertsonek baino gehiago. Beste datu bat, EAEko, Euskaldunen, aztarna ekologikoa 2,6 planetakoa da. Horrek esan nahi du, planeta eta erdi bat gehiago ateratzen dugula nonbaitetik. Eta nondik ateratzen dugu planeta hori? Bueno, Gandik esaten zuen, zure platerean gehiegi dagoena, beste norbaiten platerean falta dena dela.